Andrak erramutan, zuek segida eman diozue, Orioko zergatik ez taldearen proiektuari, ezta? Pixka berreskuratu nahi izan duzue, eta aldarrikatu nahi izan duzue, emakumezkoaren papela kirolean, adin batetik aurrerako emakumezkoen papel hori kirolean, eta sekulako erronka agintzen duten. Trainerua osatu, eta itxas zeharkaldia, Ondarroa, Donostia, Ondarroa. Bai, hala izan zen. 37 emakume izan ginen arraunean, 45 urtetik 61 urtekoak, batzuek kirol asko indakoak, besteak ez hainbeste, eta beste batzuek ezer. Eta hor egon da, erronka asko egon da. Bakoitza personala eta gero kolektiboa. Oso zoragarria izan da, nola moldatu gehan gure artean, nola egin diogun erronkak, Liorreko erronkei aurrera, erronkak sortu dialako, eta, helburua zoragarria izan da. Eta plus bat eman zion gure erronkari Oriotikan eta Donostirako ibilbidea, benetan olatu handia zeuden, Donostitikan esaten ziguten esatera, olatu asko dago, eta gure artean zegoen animoa eta indarra gogorra izan zen, handia, eta atera ginen, eta heldu ginen, eta oso polita izan da. Sekulako alduntze bidaia izango zen zuena, ez da? Bai, bidaia urte guztikoa, urrian hasi ginen, urria azaroan hasi ginen erronka prestatzen, Gabon ostean ja medikuarekin eta beste proba batzuk eta egin ja beste seriotasun bategaz edo hasi ginen prestatzen erronka, bai emoten dau beldurra, gauza bada entrenamenduetan Ondarru bueltan ibiltzea uretan, baina ja Ondarru Donosti eta buelta 110 kilometro tela gogorra da. Gogorra da, ez dugulako ezagutzen itxosu, itxosu errespetu handi zeuki bijako, eta gu, 37 andra horretatik inor, pare bat ibili izan dira arraunean, baina beste guztiok ez, orduan erronka Liorrekoa, amaiak esan da benaz, Liorrekoa izan da eta itxosoka bai, eta Liorrin laguntza asko ditugu, oztopotxu batzuk bai, baina bai izan da erronka pertsonala eta talde lan oso potentea. Profil ezberdinetako emakumeak elkartu zarete bertan, ezta? Eta esan da daukazue, itxas mundua androzentrikoa dela, horrela definitzen duzue. Bai, itxos mundu, baina gizartidez, androzentristi eta matxisti, eta gizarte patriarkal baten gau esan neurri zen, itxosu beste horren adierazgarri edo refleju dez. Guk adierazpen bat idatzi gendun, eta hori Ondarrun, Orixon, Zumaixen, Donostin danetan irakurri gendun, eta hor eskaera batzuk edo aipamen batzuk egiten zinez. Eta hor nahi gendun trasladau da, itxosu arrantza mundu beti gizonakin lotu da, baina arrantza mundu, arrantzako lanbidik edo itxosoko lanbide horretan atzin beti egon diz emakume. Emakume horren lanketa barik eta horrek etxin, diorrin, portun, deskargetan, indaben bihar guzti espazan egon da sari konpontzen da beste mila historizatan, itxosoko gizonan lan hori ezin izango zan da horreta eraman, ez? Hori zan apur bat nahi gendun bai aldarrikatu, erakutzi eta maigainen ipini. Eta hasieratikan 37 emakume horietatik denak atea zinaten? Denak? Bai, atera ginen Ondarrutikan mutrikura, 3 trainero, ze denok nahi genduen erritikan atera. Eta orduan oso polita izan zen, zer 5 partaide faltazian traineru 3. betetzeko. Orduan bertan zebiltzaten emakumeen alabak parte hartu dute ere bai. Oso polita izan da. Bai, eta orduan Ondarrutikan mutrikura 3 traineroken juginen, 2 utzi genitun mutrikun, eta mutrikutikan atera ginen Donostirutz, eta itxasoan egiten genduen aldaketak. Eta horrek zen iduzan, eraman behar zen ditugula, apoioko zodia bat, antolakuntza izan da izugarria. 6 txalopa, gu hor tarteka mugitzeko, eta teoriz, gero praktika beste bat izan da itxasoaren arabera, baina teorizan ordu erditikera aldatzen joateko, gure artean. Flipatzen abiltze ondo komunikatzen duzuen, ondo berba itxen duzuen eskak, sorixonak benetan bihotzi jotzez, eta zeuek entzun da, pixka eta hausnarketa moduen, hitz bat etorre jate burura. Sororidadie, elkarrekiko laguntza hori, ze importanti, bizitzan orokorrien oroar,
eta kasu honetan bai, ez da? Bai, eta gaina kurioso izan da, zer, proiektu hau ateratzeko ideia izan zanean, gure ez da izan, baizik eta Orioko emakumeena, da gu jaso gendunean proiektu hori egiteko ibilbidea, inguruan jenteak, eta gaina maite zaitun jenteak, emakumeak asarratuko zeate zuen artean. Ez dezue bukatuko ez daki zer. Eta ni pentsatzen da gaina dirala topiko batzuek barneratuta ditugunak edo ez, nire zalantza ditut, baina esaten dirana oso errez. Eta asarratuko zeate gabonetarako aserreak izango dituzue. Osea, entzun ditugu horrelako bat eta beste bat, eta ez da izan horrela. Ez da izan horrela. Gure artean, 37 persona ginanez, ez dagoen izugarrizko ez dakit zalantzak gure artean iritsi desberdinak bai, baina besterik gabe. Eta benetan, eta gainera proiektu hau sortu zen hortarako, eta hain gogotzu gelitu geha hor gabiltza, ber zer egin dezakegu. Hori balda nizuen, balda hon bigarren bat, nahi dugu. Esan berdana da mutrikukoak zetela zuen. Ondarrutarrak. Han ikusten nuzuek mutrikuarra zinatela. Lehen hasia jarri duzu. Lehenengoa mutrikun. Lehenengo proiektuaz izan, Orixon. Orixotarrak eiben Orixotik Bilbora. 4 etapatan ez dakit ondo. 2018 garren urtin. Da hor, etapa baten bueltan, Ondarrun sartu zin. Da Ondarrun, udaletxik eta andrabanda feministak, eitzen ongi etorrixe harrera bat. Da horre, andrabanda nebien bat, miren, jaske esan emberden, miren da proiektunen anima handi bat, bai ez da. Eta... Miren da 28 garrena? Eta ez, miren da, nik uste lehenengoku, lehenengoku biharrena, bai hor da bil. Mirenek esan, Orixotarrak bai, geupe bai, zehatxik ez, ez? Eta Ondarrutarrak peinen berdo. Da, izan proiektu bai bueltak emoten, eta pandemexi, eta aurten lortu dau, igez proiektu bai formi emotza, lantalde bat, batzorde bat osatu, ben Amaia Tartin, eta gero ordealdi sezabaldu ben, herriko 45 urtetik orako, edo zein emakumei. Eta hor sartu ginean, hori mugimendu feministatik entozen emakume batzuk, kirol mundutik etozen beste batzuk, baina beste proiektu batzuetan igual batu bez ginean nengo emakume pilo bat, ez? Kaletik ezautzen gazdanok, baina iguala ez da kasu horren beste harreman batzukin, beste batzukin bai. Eta proiektu hori izan da, ez? Bai proiektun zentzune eta funtze, ez? Proiektu feminista badala, eta feminismuk aintzat eta oinarri hartzen da modun, hori ez, elzan duzune, aizpatasuna, edo sororidade, hori oinarri hartute aurrera egin dugu. Eta proiektu, parkatu, porque galdera dindu ez dut erantzun, proiektu bere zan, hause erronki zan, erronkea zan, Ondarrutik Orixora jutik, ero Donostira lusatu gendun, eta buelta, baina egixe da, arraunak engantxago etxen da bela. Arraunak engantzatzen dago, emakumeik engantzatzen dugu bat abesti, eta alde morun, eta nahi dugu jarraitzu.